pareara, gai interesgarrienak eta divertigarrienak lantzen dituen saiora. Gaur, Hollywoodeko zuzendariak izango gara. Ze telesai eta pelikula ezberdinei buruz hitz egingo dugu. Bueno, hasteko, nahi gustatuko litzaidake kontatzea. Bai, a ber, James Bond Bilbon egon zela. James Bond. Hollywoodeko pelikula bat grabatzen. Eta Benetan? kontatu diate, kalean zeon jendea, eraikin batetik botazala, imaginatu eskolatik ateratzen zela eta ikusten zula norbait eraikin batetik bestea pasatzen. Ze sustoa, nik pentsatuko nun baino, zei da gertatzen? Spiderman. Baina, bueno, gero, agian pentsatuko nun pelikula batengatik izango litzatekela. Noski. Bai. Beste pelikula oso famatu bat, 8 apellidos vascos. Galdera bat, ezagutzen duzu norbait 8 abizen ditula? Euskal Herrikoak. Bai, esan, segureski badaude, baina eski ez dut galdetzen jendei. Gogoratzen ere? Esai duzu, kaixo, Paula naiz, zure lehenengo 8 abizenak esan mesedez. Ez dut esaten hoi. Toki bakoitzan gauza espezial bat egiten da. Bai. Eta Juego de Tronos adibidez, grabatzen da. Zumaian eta Gaztelugatxe, toki ezberdinetan. Euskal Herrian ere talentu asko duten ekoizle, zuzendari eta aktore asko daude. Adibidez, Barbara Goenaga, Elena Irureta, Aitziber Garmendia, eta gainera Euskal Herrian ekoizle eta zuzendari pila daude, adibidez, Alex de la Iglesia. Bai, eta askoz gehiago, talentu asko dutenak. Gogoratzen zarete betizu, gutxiki eginenean, zan top. Orain, umetxeak ikusten dute guazen, baina gutxikiak ginean ikusten genuen betizu, eta ginen oso fanak. Benetan Zabiz podcasta eta ez gezurretan oso modan dagoen beste podcast bada. Egia esan podcastak oso modan daude orain. Bai, oso ideia ona da. Erabaki oso ona izan dela, ze azkenen podcastak jende askok ikuste ditu. Eta segureski, benetan Zabizen, benetan gauzak esango dituztela, ez gezurretan. Hoixe esan behar nun. Berdina pentsatzen zure dugu. humorea bak ilazin. A ber, jarri... Galdu ezin duzuen beste plataforma bat primeran da. Bertan, hainbat motako edukiak dituzue, euskaraz. Euskal Herriko eta nazioarteko filmak, dokumentalak eta telesaiak dauzkaztue. Bai. Super interesgarriak. Bakizu zer ezin duzuen galdu ez da? Zer? Makusi plataforma. Zergatik, zer da Makusi? Bueno, Makusi da haur eta gaztentzat sortutako edukia euskaraz unibertso digital bat. Bai. Eta bertan aurkitu ditazkezue, marrazki bizidunak, telesaiak, filmak, dokumentalak eta baita ere gure saioa. Haze parea! Eta ez hori bakarrik, Makusik ere ekoizpen propio gitu, adibidez Potxeta Lodge, Kalaska eta Power Rap, oso divertigarriak denak. Potxeta Lodge da, bi pailazo nazautela, dibertsioa mezu positibokin. Bueno, akzioa ere baduzu, Power Rap oso erabaki ona da. Makusin baitere marrazki bizidun asko aurkitu ditazkezue, adibidez Biurri, superheroien familia, robotia eta abar. Nire ustez Makusin euskarazko marrazki bizidun oberenak daude. Bai, nire ustez ere. Adibidez, Ladybug, Xaun Artitxoa, Maier Lea eta pilo bat. Oraingoz bukatu dugu, baino sorpresatxoren badaukagu zuentzako orain, eta elkarrezketa oso guai bat imar deu. Bai. Beraz, adi, gelditu hemen, orain bueltatzen jalako. Orain arte, Aixo denoi! Galderak egiten hasiko gara, lehenik eta behin. Zein zuen izena eta zenbat urte dituzue? Ni June naiz eta 12 urte ditut. Eta ni Naia naiz eta 9 urte ditut. eta nongoak zati? Txurdinagakoak. Bale, hemen ondokoak. Telesaien galderekin hasiko gara, zeba zuen, iritzia jakin nahi dugu. Bai. Beraz, Telesai bateko edo film bateko pertsonaia bat izan albazina, zein izango zinateke? Ariel. Ariel, ala! Sirena bat izan ez du. Oso ederra da, Ariel. Ordu nila, Ia gorria jarriko zinateke? Eta, klaro, urrazpian arnaz hartzeko, perfecto. Osea, pertsonaia ona, eta zu? Rapunzel. Bale. Tia gustatzen zait, tia luze-luzea. Bai. Nik ere nahi Rapunzel izan. Ni Shin-chan, broma da. Ni Nobita. Ni Doraemon, broma da. Kateratzeko nahi zuna, no? Ez, que baki. Eta zein da zuen telesail gustokoena? Los Serrano. Los Serrano zuek ere. Baina ze exito hauke, Los Serrano. Ze exitoa. Lagun bat gomendatu zidan. Kadenak ikusten. Naiz ikusten nira esparikin eta oso divertigarria da. Egia esan, Makusik ere oso telesai Interesgarriak ateratzen ditu, adibidez Power Up. Irabazi arte. Ikusten dituzue? Bai. Eta, guazen ere ikusten dut. Guazen. Zeinek ez du ikusten guazen. Denboratu guztiak ikusten duzue edo batzu? Bai, guztiak. Gure baita? Bai. Ez superfanak. Bai. Eta zein da izia eta zein da Helene? A ber? Lehen eta izan. Oso ondo!
Eta, bueno, iritsi gara amaierara. Oso azkarra junda, baina eske oso ondo pasatu dugu galderak iten Bai. tarantzuten. Zuei buruz gehiago ikasi dugu. Eta neskak, mila eskerremen egoteagatik. Mila Musu bat esker. ialiko diogu. Musu, aio! Beraz ez pentsatu gehiago eta sortu zuen kontua Makusin. Denontzat zabaritago eta gainera euskaraz. Nik orentxe bertatik ingo dut nire kontua. Venga, manik ere. Eta zuk noiz, orentxe, musu, Agur! aio!